Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiuz. Hoi jainko, zuk salbatu gaituzu, eta zure seme alabatzat onartu. Begira onbera, seme alaba ordeko egin gaituzun hoi. Kristogan sinisten degunok, egiazko askatasuna eta betiko bizia izan ditzagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Korintotarrei. Senideok, ezkongabeentzat ez daukat jaunaren agindurik. Hala ere, emango dut hortaz nire iritzia. Jangoikoaren errukiz, deiara naizen ezkero. Gainean dugun beharrarengatik ongi derizkoiot honi. Ongi derizkiot bakoitza dagoen bezala egoteari. Emazteari lotu alzaude, ez ibili askatze bila. Emazteari lotu gabe alzaude, ez ibili emazte bila. Hala ere, ezkonduko bazina, ez zinuke gaizki egingo. Neskatxak ere, ezkonduko balitz, ez luke gaizki egingo. Olakoak ordea, haragi nekeetan gertatuko dira, eta nik olakorik gabe nahi zaituztet. Ara zer esaten dizuedan, senideok bizitza laburra da. Beraz, emaztedunak, emazterik ez palu bezala bizi ditez. Negarrez daudenak, negarrez ez paleude bezala. Pozik daudenak, pozik ez paleude bezala. Erostunak jabe ez palira bezala. Eta mundu hontaz baliatzen direnak, baliatuko ez palira bezala. Ieskorra baita mundu hontako iduria. Jaunak esanak. Erantzun salmoa. Entzun alaba. Gerturatu belarria. Entzun alaba, gerturatu belarria. Entzun alaba eta ikus. Gertura ezazu belarria. Ahaztu ezazu aitaren etxe eta herria. Entzun alaba, gerturatu ezazu belarria. Erregek zure edertasuna irrikatu du. Bera duzu jaun egiozu auspe zagur. Entzun alaba, gerturatu ezazu belarria. Jauna zuekin. Da zure espirituarekin. Jesu Kristoen Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek ikasleen gana begia jasorik onela esan zien. Zorionekoak behartsu zeratenak. Zuena baita jangoikoaren arreinua. Zorionekoak orain goserik zaudetenak. Aseko baizerate. Zorionekoak orain negar egiten duzuenak. Parra egingo duzuetan. Zorionekoak zuek, gizonaren semearen gandik, gizonek gorrotatzen, beren atzetik artetik botatzen eta bireukan hartzen zaituztetenean, eta zuen izena lotsagarritzat baztertzen dutenean. Poztu zaitezte egun hartan eta alaitu, handia izango data zuen saria zeruetan. Hoien gurasoek ere, beste horren beste egin baizuten profetekin. Baina zoritxarrekoak zuek aberatsak, hartua bai duzue zuen poza. Zoritxarrekoak orain aserik zaudetenak, gosea izango bai dezue. Zoritxarrekoak orain parra egiten duzuenak, intziri eta negar egingo bai duzue. Zoritxarrekoak zuek, gizon guztiak zuentzat ondo mintzatzen direnean. Hoien gurasoek ere, beste horren beste egin zuten sasi profetekin. Jaunak esanak.
askotan materialismotik alde egitera gonbidatzen gaitu. Ez materia edo gauza materialak txartzat hartu behar ditugulako. Hau da, Jesusen irakaspenetan eta beti evangelioko pasarte bat ongi ulertzeko gainerako guztia ere kontutan eduki behar dugu modu koherentean ulertu ahal izateko. Hau da, pasarte txiki batean gelditzen bagera besteak ahaztuta izan dezakegu gaizki ulertzeko arriskua. Batez ere batzutan Jesusek gauza konkretu bat azpimarratu nahi bai du, baina guk ulertu behar dugu zer esan nahi digun eta testu inguru osoa gogoan hartuta, modu koherentean ulertzeko. Hau da, Jainkoaren hitza ez daiteke kontraesanetan erori. Horregatik, iruditzen bazaigu, behin edo beste kontraesanen bat egon zitekela, da ez degulako behar bezala ulertzen eta inalak egin beharko ditugu modu zuzenean ulertu ahal izateko. Jakina beti, Elizak egiten duen interpretazio autentikoa baita ere entzunez. Baina edozein kasutan guri ere hitz egiten digu Jainkoaren hitzak eta beti modu koherentean ulertu behar dugu. Horregatik, Jesusek askotan materialismotik alde egitera deitzen digu. Ez delako ona. Ondasun materialak bakarra bilatzeko bizi baldin bagera, ahaztuko ditugu bizitzako mundu hontako ere beste gauza importante asko. Eta gainera faltako litzaiguke ikuspegi eternoa, betierekoa. Jesusen irakaspenetan ezinbestekoa dena. Baina esan dudan bezala, horrek ez gaitu eraman behar gauza materialak txartzat hartzera, txarrak balira bezala, ez estimatzera, ez zaintzera. Baizik eta bere neurrian eta modu justoan eta modu esan genezake egokian erabili behar ditugu beste ondasun handiago batzuk lortuak izateko. Horregatik gaurkoan zoriontasunen hitzalditik, seguru asko behin baino gehiagotan esango zuen Jesusek, San Lukasen bertsioa daukagu. Eta hartzen gera garrantzi handi ematen diola errealitate horri. Zorionekoak behartsu zeratenak, zorionekoak orain goserik zaudetenak, zorionekoak orain negar egiten duzuenak. Batez ere ulertu behar dugu Jesusek nahi diela halako indarra sentiarazi. Konsolatu nahi ditu sufritzen ari direnak. Behartsu direlako, goserik daudelako, edo negar egiten dutelako. Ez du esan nahi denok hori desiatu behar degunik. Beti goseak egotea, edo baino, bai nahi du ohar gaitezela ez dela bakarra mundu hontakoa. Eta horregatik Jesusek modu hortan gonbidatzen ditu. Jakina, ulertzen badegu bere osotasunean evangelioa ohartzen gera ere, inalak egin behar ditugula inor goserik egon ez dedin. Goseak negoen eta jaten eman zenidaten. Hau da, Jesusek erakutsi digu konpartitu behar degula, ez bakarrik guk izan dako eskuzabaltasun bat delako, goseak dagoen norbaiti zeu zer ematea, guk daukagun egin behar bat delako baizik. Hau da, eskatzen digulako Jainkoaren legeak hala joka dezagula. Horregatik, ulertu behar degula bere osotasunean. Baita ere, pertsekuzioak aipatzen dizkigu, eta gero esaten du kontrakoa. Zoritxarrekoak zuek aberatsak, zoritxarrekoak ase zaudetenak, zoritxarrekoak barra egiten dezuenak. Jakina, esan nahi du, modu injustoan baldin bada. Pertsona bat, modu injustoan aberastu baldin bada, pertsona bat aserik dago baino ez du konpartitzen besteekin, pertsona bat parrez ari da baino akaso besteak zapaldu ditulako, hoiek dira zoritxarrekoak, eta Jesusek hoixe esan nahi die. Ez dela bakarra mundu hontakoa, ez dela bakarra mundu hontan garaie ateratzea. Gainera, bizitzak gora bera asko ditzazke, eta momentu baten garaie daudenak, gero egon daitezke galtzaile bezala ere. Momentu batzutan parrez ari direnak, gero ere negarrez ari daitezke. Eta Jesusek nahi du hori uler dezagula gure mundu hontako ibilbidean, baino batez ere, eta honekin bukatuko dut, ikuspegi sobrenaturala.
betierekoa eman nahi digu Jesusek. Ohar gaitezen mundu honetako gure ibilbidea mugatua dela eta gure helburua beste mundu hartan dagoela. Horregatik gure altxorrik preziatuena izan behar da beti beste munduko altxor sobrenaturalura. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan aita santuaren alde, bisita apostolikoan dabil, Asian eta Ozeanian bere bisita horrek, fruitu apostoliko ugari ekarri izan eskarezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Juan Mari, Andres Zestau eta beste intentzio partikular bat. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egitezan eskarezaiogun jaunari. Entzun aita hona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hoi jainko, zu zaindugu egiazko jainko zaletasunaren eta pakearen iturria. Egizu doai honen bidez, aitor dezagula eta goretsi zure handitasuna. Eta sakramentu hau hartzeak sendo bezala gure arteko elkartasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Zure espirituarekin. gora bihotza, Jauna bat eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri eitza handiagotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta ingeru guztiekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Santutasun guztiaren iturri. Egitzazu da santu ogiako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola.
zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta Kristusen alajaria, zure bizetorri arte, hau berriona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango doa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goa jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zure aurpegiaren argitan, bereziki, Juan Mari, Andres Zestaute intentzio partikular bat. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Toatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan bezagun. Gure aita zegoetan zara, santua izan den zure izena, eta horretik zerregoa, egiten zure naia zegoa bezala gurean ere. Emairuzu gaur egunetako gurea, markatu gure zorrak, guk ere gure zorunari barkatzen diogun ezkero, eta errazuten talura eraman, baina ateratzen aitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai duzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuarietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea zure gentzat, zure ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuen ere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea enkarri. Jangoikoaren bildotxa. Zukentzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen duzu munduko bekatua, nahi duzu pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jaunak ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu bat eta sentatuko naiz. Oh
egin dezagun otoituz. Hitzaren eta sakramentuaren mailan janaritzen eta bizi berritzen dituzu jauna, zure federunak. Zure semearen doai handiak balia dakizkigula, haren bizian beti parte izatea merezi dezagun. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, berika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren bakean. Amen.